Atzoko Juan Luis Ibarraren hitzak ere ez dira alperrikakoak eta txantxetan hartu behar. Ez, hitz serioa dira. Adierazpen eskubidea tarteko, esan dezake nahi duena, baino nire iritzirako garbi dago berriz ere estatu arrazoia plaza erdian jartzen ari dela. Hori ez da kasualidadez gertatu atzokoa. Eta bada advertentzi bat. Baina advertentzi horretan, ikusten dugu estatu arrazoia tarteko danen bi alderdi politiko nagusienak Espainian ordu erdin adostasunea iristeko gai zeatela. Ez? Eta inkonstituzionalak izan direla akordioak, esan da toki askotatik, baina akordiotara iritsi behar danen estatu arrazoia sortzen da eta podere judiziala zaindu behar baldin bada zaindu egiten da. Baina estatu arrazoia atetik sartzen danen oinarri demokratikoak lehiotik anertetzen dira. Eta normalean, gero legedia egokitu egiten da egoera berri horretara. Eta atzoko hitzak, hor dago, inbokar, ez dakit pekatua dan, inbokatzea, edo egiten dan planteamentua, exigo apoio. Nunbait, tribunaletatik angoen esan behar da, hemen zer dan exigoa, nahikotasunaren konzeptua aipatzen da. Ni ez niko hortan sartzea. Bakarrikan ikusten dudala, aurrikusten dudala, hemen aktore asko daudela gure oinarrien inguruan hizketarako prest.